Gabon, autodefentsa feminista emakumeen kontrako erasorik ez, eta antzeko joak egin zituzten atzo Barakaldon arratzeko protestan taldekako bortzaketa salatzeko agiri bat ere irakurri zuten Argitan talde feministaren izenean, eta horrela, dei egin zieten Barakaldoko herritarrei eraso guztiak sala ditzaten. Nazkatuta gaude eta gure gaitzespen amorratuena adierazi nahi du. Emakumeak bizi ditugun desberdintasunen eta diskriminazioen aurkako borrokan dugun konpromisoa partekatu nahi dugu. Izan ere, indarkeria horren ondorio zuzena da. Eskubideak ditugu, bizitza independienteak izateko eskubidea, beldurrik gabeko bizitzak izateko eskubidea, eta indarkeria matxistarik gabeko bizitzak izateko eskubidea. Zaldibarrera begira jarriko gara orain, izan ere hondamendia gertatu eta 2 urtera, Luizian hil ziren 2 biktimen omenezko eskultura bat jarri nahi du Zaldibar argitu plataformak, baina hainbat traba jarri dizkiete bidean. Otsailaren 6an 2 urte igaro ziren Zaldibarko zabortegian bildu zenetik eta azpian Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran langileak hil zirenetik. 2 biktima komentzeko helburuarekin Zaldibar argitu plataformak oroigarri bat jarri nahi du Eitzaga auzoan. Eitzagan gertatu zena inork ez dezan ahaztu. 2. urtemugan ezarri nahi zuten eskultura auzoko lorategi txiki batean, baina udalak baimena ukatu zien. Hain justu urtarrilaren 4an aurkeztu zuten Zaldibarko udalean eskultura Eitzagan jartzeko baimen eskaera. Eskaeran zein lekutan jarri nahi genuen zehaztu genuen. Auzoko errepidea eta oinezkoen gunea banatzen duen belarditxo batean. Inolako erabilerarik ez duen espazioa dela gaineratu du Zaldibar argituk. Baimen eskatu eta 6 egunetara alkateak dekretu bidez eskultura jartzeko baimena ukatu zien. Harridura sartu genuen erabaki hau. Are gehiago ematen zuen arrazoia irakurrita. Horrela zioen hitzez hitz, udal baimenik gabe jabari publikoan ezin da oroigarririk jarri. Horrexegatik aurkeztu genuen eskultura jartzeko baimen eskaria. Bestetik udalak hondamendia gogoratzeko oroigarri bat jartzea erabakita daukala dio dekretuak. Oraindik ez dutela erabaki non, noiz eta zein motatako oraigarria jarriko duen. Baina jartzen denean, ohartaraziko digula bertan egon gaitezen. Mezura adar jotzea dela eta sentsibilitate gutxi erakusten duela adierazi du plataformak. Egoera horren aurrean herrian kanpaina bat abiatzea erabaki dute. Eitzagan gertatutakoak izan dezakeen oroigarririk sentikorrena eta egiazkoena herritarron eskutik datorrena izango delako. Aurreko astean atezate hasi ziren eskulturaren erreplika txikiak banatzen eta herriko hainbat taberna eta dendetan ere eskuratu ahal izango da. Era berean datozen asteetan hainbat ekintza egingo dituztela iragarri dute herritarren babesa lortzeko. Bestetik, elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu bat argitaratu dute Nafarroan ustiategien inguruko datuak erakusten dituena. Azken 15 urteetan nekazaritza ustiategiak erdira murriztu dira Nafarroan, herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek jasotzen duenez. Hori bera, arrea mugari gabe Nafarroan mundu bat eta IPS koordinatu dute. Azterlan horretan adierazten denez, nekazaritza lurra murrizten ari da azken hamarkadetan, eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen dira. Horrela laborantza lurraren 25% inguru soilik erabiltzen da zuzenean giza elikadurarako. Gainera azterlanean aztertutako adierazle gehienen arabera nekazaritzako ekoizpen eredua jasanezina da. Hala dokumentuan aipatzen da eremuan ongarri kimikoak eta pestizidak gero eta gehiago erabiltzen direla, bereziki ongarri nitrogenatuak eta herbizidak. Jarduteko modu hori ez dator bat baserritik mahairako Europako estrategiarekin, non Nafarroko gobernuarekin badagoen. Estrategia horretan datza besteak beste 2030erako pestizien erabilera 150 murriztu behar dela, eta ongarri kimikoak 120 gutxienez. Txostenean nabarmentzen da halaber, Nafarroan nagusien abeltzaintza etengabe ukuiluratutako ganadua duen eredu intentsibo batekoa dela, tokiko baliabideak aprobetxatzen ez dituena eta lurraldetik bereizi egiten dena, eta horrek inpaktu ugari eragiten dituela ingurumenean, kliman eta gizartean, bai hemen, bai planetako beste leku batzuetan. Besteak beste neurri handi batean Latinoamerikatik datorren sojarekin egiten den pentsu kopuru izugarriagatik. Klima aldaketaren ondorio batzuk atzera bueltarik gabekoak dira, halaxe esan dio klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak.
Ohartarazi egin duenez, geroz eta alde handiagoa dago hondamendia eragozteko behar diren neurrien eta hartu diren neurrien artean. Izan ere, argitarapena Ukrainiako gerraren testu inguruan heldu egin da. Lorea Flores, Greenpeaceko kidearekin aztertu dugu egoera. Oraindik ere urruti gaude erregai fosilak alde batera uztetik, ez? Hori ikusten dugu oraingo egoeran, baina baita iazko azaroan egin zen klimagailurrean eta honekin guk adierazi nahi duguna Greenpeacetik, ez? Erregai fosilak behin betiko uztea eta ahalik eta ezkarren badela garrantzitsua, ez bakarrik klima aldaketarengatik, baina baita horren inguruan eragiten diren gainontzeko gatazka guztiengatik ere bai. Lan gatazkei helduta berriz, Bizkaiko Hauteskoletako langileek greban jarraitzen dute gaur. Bizkaiko Hauteskolen elkarte probintzialak bilera izan du beharginekin. Nelak otsailean aurkeztutako proposamena aztertzeko batzarrean eragiteko manifestazioa egin dute langileek Bilbon. Bizkaiko Hauteskoletako langileak berriro ere greban daude. Lan hitzarmenaren negoziazioan patronalaren blokeoa salatzeko. Martxoaren 1 martxoaren 4 arte lanuzteak antolatu dituzte eta horren harira hainbat protesta egingo dituzte asteon. Horien artean dago gaur Bilbon egin duten manifestazioa. Izan ere gaur Bizkaiko Hauteskolen elkarte patronalak, hotz apabi patronalak bilera du bere kideekin eta batzar horretan ELA sindikatuak otsailaren 9an bidalitako proposamena aztertuko dute. ELAk adierazi duenez gainera, patronalak sindikatuari esan zion bere kideekin bildu arte ez zela sindikatuarekin bilduko. Guk aurkeztu genion proposamen bat otsailaren 9an eta komentatu ziguten deitu genien esateko ia horri erantzuna emango zioten edo eta esan ziguten gaurko bilera ondoren esango zigutela zer egingo zuten. Baina atzo beraiekin kontaktuan jarri ginen eta komentatu ziguten ez dutela aste honetan gurekin biltzeko asmorik. Horiek horrela, ELAk ohartarazi du apabik ez duela interesik gatazka konpontzeko. 2020an hasi ziren negoziazioan eta 2021ko ekainean hasi ziren greba dinamikekin. Eta tarte horretan sindikatuaren iritziz, patronalak jarrelak hurbiltzeko borondate eza erakutsi du. Ez dute datarik zehaztu eta horrek bagerian uzten du gatazka honetan zehar eukin duten jarrera denbora guztian. Lan gatazkak horrela, Espainiako enplegu zerbitzuak otsaileko langabezia datuak argitaratu ditu gaurkoan. Otsaila ez da hilabete ona izan Hego Euskal Herriko lan merkatuarentzat. 159.508 lagun daude langabe gisa erregistratuta enplegu bulegoetan. Egia da ordea, lurralde batetik bestera alde handia dagoela. Nafarroan gora egin du nabarmen langabeen kopuruak eta Araban ere langabe gehiago batu dira zerrendetara. Emaitzak hobeak izan dira Gipuzkoan eta Bizkaian, baina ez dira nahikoa izan goranzko joera orokorra geratzeko. Bestaldetik, alderdi politikoei erreparatuz, Euskal Herria Bilduk Espainiako Kongresuan ezbaida gunean dauden lege eta reforma izapidetzaren egoera aztertu egin du, hala nola, Mozal legea, memoria historikoaren legea edota pentsioen erreforma. Espainiako Kongresuan hainbat lege eta erreforma zuzemenen egoera aztertzeko, hala nola, Mozal legea, memoria historikoaren legea edota pentsioen erreforma agerraldia egin du EH Bilduk eta koalizioak nabarmendu du jarrera erekitzailea izango duela Euskal Herritarren eskubideak eta ongizatea babestuz. Erne egongo garela, lege eta erreforma horiek guztiek ez daitezen izan atzera pauso bat, ez da eskubideen galera bat, herritarrei dagokionean. Gainera, Madrilgo gobernuak onartzeke dituen lege reformetan eliteen interesak herritarren aurretik jarrizkero, ez ditura babestuko argi utzi du EH Bilduk. Inbestidura blokearen gehiengoak ematen dio aukera
Eta aukera horretaz baliatu behar da, ezkerreko politika eraldatzaileak garatu daitezen, eta gutxiengoen interesen gainetik gehiengoen interesak jartzeko. Euskal Herria Bildu alboan izango du bide horri utzizkero Sánchezen gobernuak. Halaber, aipamen berezia egin die EH Bilduk Mozal legeari, lan erreformari eta pentsioen erreformari. Mozal legeari dagokionez koalizioak utzi dio legearen derogazioari. Oinarrizko eskubide zibilak, urratzearekin batera, borroka sozialak eta aldarri politikoak kriminalizatzeko sortutako legea izan baita. Pentsioen erreformari dagokionean berri EH Bilduk espero du PSOEk eta Unidas Podemosek orain arte erakutsi ez duten borondate politikoa erakustea. PSOEk eta Unidas Podemosek berriro ere negoziatzen eseri eta urratsak emateko aukera bat badakate. Horretarako investidurako gehiengoa prest gaude, baina borondate politikoa behar da. Hala, Mozal legea, memoria historikoaren legea eta pentsioen erreforma bezalakoak, egiazko ezkerreko politika eraldatzaileak egiteko baliatzen baditu Sánchezen gobernuak, EH Bildu alboan izango duela berretsi du. Eta reformekin gaudela, hezkuntza itunerako adostasuna bilatzen ari dira Eusko Legebiltzarra barkatu izan ere, ostiralera arte alegazioak egiteko epea zabalik dago. Titularitateari dagokionez, eztabaida ematen ari da, besteak beste gaiari heltzeko, Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakaria izan dugu gaur gurean elkarrizketatu nagusi gisa, eta halaxe iritzi dio ezbaiari. Titulartasunaren gaian ikusten dute argi daukagu, ezta? Hor proposamenen artean Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren proposamena dago, zerbitzu horretan bete beharrak eta legean agertuko diren konpromisoak eta bete beharrak betetzen dituzten ikastetxeak egongo dira, administrazioaren titularitatekoak izan ala ez. Guretzat hori aurrera pausu bat da, nahi badugu gaur egun dugun sistema duala gainditzea eta guretzat hori da helburua, guretzat norabide honean doan pausu bat da. Horren arira, Euskal Eskola Publikoa Zarrok kritikatu egin du eskaerak ez dizkietela jaso hezkuntza itunerako txostenean, eta horrela, plataformak adierazi egin du ez duela Eusko Legebiltzarreko zirriborroari zuzenketarik aurkezteko asmorik. Horrela, azaldu da Eneko Andueza PSeko idazkari nagusia. Gaude eta gainera lanean gaude behar den akordioa lortzeko beste Baskillarekin, EAJarekin, espero dugu hurrengo egunetan hori lortzia, baina hori aurrera pausu bat bakarrikan da. Hori oinarria izan behar da, hemendik aurrera legearen inguruan adostasun zabal batetara ailegatzeko eta adostasun zabal horrek lege on bat lortzeko eta lege horren bitartez emaitza hobetzia eta dakagun desberdintasun horiek murrizteko. Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko egun horretako sarraskia gogoratuko dute aurten ere, gertakarien 46. urte hurrenean, ohiko manifestazioaz gain bestelako ekintzak antolatu dituzte. Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko egun horretako sarraskia gogoratuko dute gertakarien 46. urte hurrenean. Martxoak 3 plazatik abiatuta Gasteizko kaleak zeharkatuko ditu ohiko manifestazioak ostegunean 7etan eta aurretik 6:30 sindikatuek omenaldia antolatu dute. Horrez gain, Martxoak 3 elkarteak eta Argentinako kereilaren abokatuak agerraldia egin dute Zaramaga auzoan elkarteak duen egoitzan, prozesu judizialaren berri emateko. Martin Villa inputatua jarraitzen duela gogoratu dute eta lanean jarraitzea ezinbestekoa dela adierazi dute. Martín Villa va a seguir imputado en la querella argentina, al menos por 12 homicidios agravados en un contexto de crímenes contra la humanidad. En ningún caso se sobresee el procedimiento respecto a Martín Villa. Bide batez, deialdi berezia egin dute martxoaren 3ko ekitaldi guztietan parte hartzeko, bai elkarteak berak antolatutakoetan, bai beste eragileek antolatutakoetan. Horren arira, astelenean, Jacinto Lara Argentinako kereilako abokatuari omenaldia egin diote eta kontzientziaren kanpaiak izeneko eskultura eskaini diote. Bere papera ezinbestekoa izan da justizia lortzeko bidean
eta eskertu behar diogu benetan bere lana, bere irmotasuna eta bere gertutasuna oso gertu sentitu dugu bere borroka honetan, eta horregatik eskiniko diogu kontzientziaren kanpainak deituriko eskultura bat, Inigo Arregik egindakoa, eta orain arte beste pertsona esanguratsu batzuk, bai langile borroketan eta borroka sozialetan eta guretzat oso garrantzitsuak izan diren beste pertsona batzuei eskaini dieguna ere. Gaia azaldatuta berriz, osasun arloan lehen mailako arreta aurrez aurre egitea egingo du Osakidetzak erakundearen webgunetik eta aplikaziotik kontsulta presentzialak eskatzeko aukera jarriko dute berriro asteotan. Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu Gotzone Sagarduia adierazi duenez, Osakidetza bere egunerokotasuna berreskuratzen ari da eta lehen arreta baita martxa horretan dabil. Izan ere, erakundearen webgunetik eta aplikaziotik aurrez aurreko hitzorduak eskatzeko aukera erabili ahalko da berriro, eta herritarrek profesional egokienengana bideratuko duen tresna berritua izango dute. Webbidezko aurretiko hitzordu berria pixkanaka helduko da 3 lurraldetara, Arabatik hasita, aste honetan bertan, ondoren Bizkaiaren txanda izango da, eta Gipuzkoako azkenik. Martxoaren amaieran, tresna Euskal Autonomia Erkidego osoan izango da eskuragarri. Osakidetzak aplikazioa berritu du osasun zentroetan aurrez aurreko hitzordua eskatzeko. Aukera hori osasun zentrora telefonoz deituz gero bakarrik zegoen eskuragarri pandemiaren garaian. Osasun sailburuaren hitzetan aplikazioak berritasun bat ere izango du. Izan ere, herritarrak profesional egokiengana orientatuko dira, beharren arabera. Kontsulta bat eskuratu nahi dutenek zenbait galderari erantzun beharko diete kontsultaren arrazoiak mugatzeko, eta haien beharrei ondoena erantzun diezaiekeen profesionalarekin egon daitezen. Zentzu horretan hitzordua esleituko dute familia medikuntzako, pediatriako, erizaintzako edo administrazioko langileekin. Tresna berria martxan da dagoeneko, baina Araban soilik, datorren astean jarriko dute erabilgarri Bizkaian eta hilabete amaierarako Gipuzkoan. Eta izurria aipatuta, hilaren 5etik aurrera, kontaktu estuek ez dute 40 aldirik egin beharko Hego Euskal Herrian orain arte, txertatu gabek bete beharreko neurria zen. Ipar Euskal Herrian berriz, Frantziako gobernuak koronavirusari aurre egiteko neurriak arintzeko egutegiak aurrera segitzen du. Astelehenetik iparraldean maskara ez da gehiago derrigorrez erabili beharko, txertaketa ziurtagiria erakutsi behar den lekuetan, horiek horrela museoetan, kirol instalazioetan, ostatu eta jatetzeetan, zinemetan eta antzokietan ez da maskararik erabili behar aurrerantzean. Bestetik gaur arratsaldean Oihan Eder Euskararen etxean Gasteizen egunkaria gizarte zibilaren arrakasta liburuaren aurkezpena egin da. Idazlea Joan Mari Torrealdai liburua amaitu baino lehen hil zen eta Juan Mari Larrartek bukatu egin du. Komeni Torrealdaik, bere bizitzako azkeneko urteetan nahi izan zuen, pixkat egunkariaren bere ibilbidea eta egunkariaren historia kontatuta utzi eta liburu honek hau jasotzen du, ez? Bera urteetan nahi zen liburu hau idazten eta azkenian bukatu baino lehen hiltzen. Hain zuzen ere, hilabete batzuk lehenago, berak eskatu zian laguntza pixka bat liburuari forma eman alizateko. Berak ordurako ja liburua nahiko aurreratuta zaukan, idatzita zaukan gehiena, baina indarra falta zitzaion bere gaixotasuna zela eta lanean jarraitu alizateko. Liburua zentratzen da nagusiki egunkariaren sorreran eta egunkariaren garapenan. Liburuan ez du nahi izan gehiegi zentratu itxieraren inguruan. Itxiera da izan ere agian informazio gehiena zabaldu izan duena, baina balioa, Juan Marik bilatu izan du nolabait,
nola egintzan posible, etzegoen leku batean euskarazko egunkari bat martxan jartzea, eta nola hori gizarte zibilak, herri ekimenak gauzatu ahal izan zuen. Eta horri eman nahi zion indarra, hori erakutsi nahi zuen liburu honen bidez, eta hori da batez ere liburuan zer topatuko duena irakurleak. Eta gaurkoan, 80 urte dira maiztasun finkoko lehen euskarazko erratzaioa sortu zutenetik. Ikus dezagun jarraian informazioa minutu batean. Heiki, heiki, etxekoak, argia da zabala, argia da zabala. Ni orduan aurkezle nintzen. Speaker, jaten. Aurkezle. Hori lana hori izan. Aurkezle dira eta gero batit gauzan txomatzek ere egitu amuzen nahiz. Neko horatzen. Eta ginen pospolinetan. Pospolina zan Don Ramon Laborda paiz batek ematezuna. Eta horra jote ginen jai genunean. Ostakito ostegunetan edo. Bezetik gaurkoan itzordua dugu 11arekin pantaila aurrean, izan ere, garezera egingo dugu bidaia Nafarroei saioaren eskutik. Ikusteko aukera izango duzue saioa, gure saioa eta gero gaueko 10etan. Ikus dezagun jarraian aurrerapena. Aldeko aldizkaria, gazteleaz entre todos, euskeraz auzolan. Bi izen ditu? Bai, delako bi hizkuntzako aldizkari bat delako. Gazteleazko zatia entre todos eitzen da eta auzolan euskerazko zatia. Bi edizio, ez? Bai. Bat hemen, Izarbegi bat, hemen Garesen, eta bertzea Lizarraldean. Hori da, bai. Ni betidanik musikeria izan naiz, 6 urtetatik hasi nintzen saxoa jotzen, saxo jolea naiz. Eta hasi ginen egiten kontzertuak hemen justo zonalde honetan, duela 8-10 urte edo urtean behin egiten genuen kontzertu bat. Eta diska ateratzen nuen eta diskaren aurkezpena egiten genuen hemen. Balean hori egiten dut muralak, enkarguak, baitere egiten dut diseño grafiko, banago pixka tarte munduan, hortxe, eta oraingo zondu. Zer da hori? Laiak dira. Laiak. Badira aspaldiko tresna. Hemen Garesen, erabiltzen dira tresna hauek beste gauza bat egiteko. Ez lasterketa. Lasterketa hori? Bai, egiten dugu. Bestetik gabe onaino gaurko albistegia, hortxe duzue Niña Koyote eta Txiko Tornado taldearen bum-bum kantua eta bueltan solasaldiari irekiko diogu tartea, ez galdu eta orain arte. Zaldi horroak
zainetan. Argia da, pantalla horretan, handegiak irentsi zaitu. Gaur luzeetan, iara ez zaudela. Igo da berriz, euria azpitik, sua lehiotik, heldua zara soilik. Igo da berriz, euria azpitik, sua lehiotik, heldua zara soilik.
Gabon berriro bagaude gaurko solazaldian, gaur Eguzki Urteaga dugu gurekin, ondotorri. Eta Jonantza, ondotorri bebai. Eta lehenengo gaia, nazioartera joango gara jarraian. Errusiak eta Ukrainak gaur berrekin diete negoziazioei. Errusiak erasoak areagotu ditu ekialdean, Kharkiven eta Mariupolen, eta Ukrainak jada ez du sarbiderik Azoveko itsasora. Mendebaldeko enpresak berriz Errusiatik alde egiten ari dira, bata bestearen segidan. Gerrak 874.000 ieslari eragin ditu 6 egunetan, eta gutxienez 126 hildako. Salatu da azken egunotan gainera, Europar Batasunak hartutako erabakia errefuxiatuei dagokionez, lehenago beste batzuekin hartu ez izana. Zuen ustez, konparatzeko moduko gauzak dira? Argi dagona da, Europar Batasunak oso modu diferentean reakzionatu duela, batez ere Siriako 2015ko gerrarekin alderatzen badugu, non bere garaian fronterak itxi zituen eta hor egon zen errefuxiatuen pilaketa bat, eta horrez gain gogoratu behar da ere Europar Batasunak Turkiarekin negoziatu zuela, Turkiak errefuxiatuiek mantendu zitzan diru kopuru baten truke. Ez kasu honetan ikusi da, Ukrainiar pasaportea duten pertsonek posibilitatea daukatela azkenean Europar Batasuna sartu ahal izateko. Gehientsuenak Poloniatik sartu dira, aipatu dituzun datuak oso esanguratsua dira, alegia 876.000 6 egunetan. Horrek esan nahi du azken finean, kalkuluen arabera, zera batean esaten zuten, 5 milioi izango zirela, gero 7 milioira, orain 11 milioita hitz egiten ari dira. Horrek esan nahi du, Siriako gerrarekin alderatuta, 5 aldiz errefuxiatu gehiago iritsiko direla Europar Batasunera. Eta gerra oraindik ez da bukatu. Eta hor, gerra jarraitzen badu, Errusiak irabazten badu, eta okupazio militar hori gauzatzen badu, horrek esan nahi du, etorri diren refuxiatu horietariko proportzio altu bat Europar Batasunean geratuko dela. Beraz, horrek erakusten du ze tamainako krisi baten aurrean gauden, ez? Baina, une berean, deigarria da Europar Batasunak ze jarrera eduki duen. Funtzionatu du batasun delako bat bezala, hori ikusi da errefuxiatuen harreran, baina bereziki defentsa politikari dagokionez. Momentuz, Europar Batasunak ez dauka benetako defentsa politikari, nahiz eta Macronek aspaldiko partez hori aldarrikatzen duen, eta argi dagona da etorkizunari begira gai hori mai gainean egongo dela, baina ikusten ari gera gai horren inguruan aurrera pauso batzuk eman direla. Ez bakarrik Europak erabaki duelako zorpetzea eta horren bitartez armamentua erostea eta Ukrainiari ematea. Horrez gain, estadukide batzuek ere armak ere eman dizkiete Ukrainiari. Eta gero, ikusten ari gera, geroz eta gehiago Europak funtzionatu nahi duela eta jardun nahi duela estrategia eta posizionamentu propio bat edukiz, ez dena nahasten erabat NATOren posizionamentuarekin. Egia esanik, Macron presidente entzun dut orain, orantxe hitz egin du, eta orain baikorxeago nago, bera entzun baino lehen ikusiko dugu ez, zer gertatzen den, baina inbazioa hasi zen iaia lehenengo egunean hemen bertan aipatu genuela joko arauak aldatu dirala, ezta? Aldatzen zera matela, intuitzen genuen azkeneko hamarkada osoan ezagutzen ari ginen mundu ura, ez da historiaren amaieraren mundu edo aro ura bukatutzat emango zela laizter, eta da modu brutal batean etorri zaiguna eta garbi ikusi eguna aro hori bukatuta dagoela. Ez da fase hori amaituta dago, Macron presidenteak berake horrela ben eta berriz azpimarratu du bere hitzaldian, eta beraz joko arauak ezberdinak izango dira hemendik aurrera, eta horrek noski Europar Batasunari ere bete-betean eragingo dio, baina esan dut ez nintzelain baikorra, eta ez naiz ere eguzki bezain baikorra kasu honetan, zerren iruditzen zait gauza badala Europa unitate bezala indartzea, eta beste gauza bada ea benetan indartzen ari den, indartu behar duen norabidean, edo benetan bere interes propien norabidean indartzen ari den, ezta? Hor dauzkat askoz zalantza handiagoak zeren hasteko, eta Alemania eta Frantziaren bidearen frakaso bat ere bada hau. Alegia, nori komeni zaio konfrontazioa gogor bati ekitea, hori dator. Fase militar bat izango du Ukrainian, ikusiko dugu zenbat iraungo duen eta noraino, ondorioak humanoak izango dira, baina politikoak, ekonomikoak, kulturalak eta barre ikusiko ditugu. Mundu, ez dakit euskeraz, multipolarra nola esango genuke,
anitz laterala edo berkonfiguratzen ari da, eta hor ikusten ari gera, garai batean hainbeste teorizatu genuen globalizazio ura ez dela gauzatzen ari, alegia hor atzerakagoa zela, eta gertatzen ari dena dela, hain zuzen ere, erregionalizazio bat. Munduaren, politikaren erregionalizazioa, non nazio-estatu indartsuek bere influentzia esferak sortzen dituzten beste nazio-estatu txikiagoekiko, eta hori da atzean dagoena, atzean dagoen joko zelai osoa. Beraz, aro berri batera goaz, joko arau berriekin, eta ikusiko dugu Europan zer eta nola komeni zaigun, baina konfrontazioa Errusiarekin ez da komeni zaigun gauza bat, eta horregatik ez naiz eguzki bezain baikorra. Ez naiz berez baikorra, iduritzen zait, etorkizunari begira baino atzera egiten ari gerala. Gogoratu behar da, azken finean, Bigarren Gerra Mundiala bukatzen delarik, Europako herri gehientsuenak erabat deseginda zeuden, ejerzito garaituekin eta ekonomia eta azpiegiturak erabat deseginekin, eta momentu horretan Estatu Batuek erabakitzen dute Europa mendebaldea laguntzea bi moduz, ekonomikoki Marshall Planarekin 1948an, eta gero NATO sortzen da urte berean, ez? Eta orduan, NATOk dauka helburu gisa, Europa mendebaldeko herriei babes militar delako bat eskaintzea, parean kontutan izanik, Union Sovietikak bere herri sateliteekin, batez ere 1985 geroztik, Varsoviako paktua egiten du. Orduan, hor bi blokeren aurrean gaude, ez? Gogoratu behar da, azken finean, Putin bera KGB-ko koronela zela eta Berlineko arresia erortzen delarik, berak kokatuta zegoen Berlinen. Eta berak, hainbat elkarrezetan esan du, beretzako, bere bizitzako egun itxarrena izan zela, Union Sovietika 1991an porrot egin zuelarik, eta azken finean, ordura arte osatutako imperioa, Tsarrek osatutakoa eta Union Sovietika jarritu zuenak, porrot egin zuelarik, ez? Orduan, Putin azken finean, garai hartan formatua da, garai hartako ideologiak markatua duen pertsona da, eta bere asmoa, bere nahia da, berriz ere Errusiari bere prestigio internazionala, bere potentzia bueltatzea, eta nahi du Errusia berriz ere imperioa bilakatu dain. Eta orduan nahi duena da, NATO eta Errusiaren artean, herri tanpoiak osatzea. Alegia, egon daitezen, bere aliatuak diren herri batzuk, izan daiteke Bielorrusia, Ukraina, Moldavia, Georgia eta bar. Zer gertatzen da, hor egoera berri batean aurrean gaude, baina presidente batzuk bazauden. 2008an Georgian egin zuen eraso militarra, 2014an egin zuen Krimea anexionatu egin zuen, eta Donbassean horre bere aldekoak diren errepublika delako batzuk babestu egin zituen. Orduan, beste urrats bat da. Zer gertatzen da? Zergatik eman du Putinek eraso militar hori? Ikusi duelako parean, bai Estatu Batuak eta bai Europako herriak ez duela prest bertara tropak bidaltzeko eta konfrontazio militar zuzen batean jarduteko, ez? Eta aski da ikustea adibidez, Bidenek egin zituen deklarazioak edo Macron batek esanez, Rusiak erasotzen badu, guk ez ditugu gure tropak bidaliko eta ez dugu azken finean konfrontazio zuzen bat edukiko. Eta hori zen azken finean mezu bat bidaltzea Putini, esanez, erasoa egin dezakezu. Zer gertatzen da, behin eraso hori suertatuta Europar Batasunak eta Estatu Batuek nahiko modu bateratuan eta gogor erantzun diote, eta horri gehitzen badiogu Ukrainian bertan herria erresistitzen ari dela, Putinek uste zuena baina askoz ere gehiago, eta mendebaldeko herriek uste zuena baina askoz gehiago, horrek azken binean kokatzen du Putin egoera nahiko zail batean, delikatu batean. Argi dagona da, orain Putinek erabaki du bere tropak Ukrainiara bidaltzea, erasoa gogortzea, une berean konversazioak badauzka Ukrainiako gobernuarekin, baina bere helburua da militarki garaitzea Ukrainia. Ikusiko dugu, denborak arrazoia ematen dion ala ez, baina argi dagona da Errusiarentzako kostu ekonomikoa indartsua eta importantea dela eta izango dela etorkizun hurbilean. Bai, jakina, baina ez bakarrik Errusiarentzat, baita guretzat ere. Bruno Lemer ministroak esaten zuen atzo edo egun, honek eragin zuzen eukiko zuela Europarron bizi mailan ere.
gauza bera esan du Pedro Sánchezek eta gauza bera esan du Macronek ere, beraz, gerra honetan guztiok sufrituko dugu. Hori lehenengo irakurketa horregatik, konfrontazio garai batera goaz, blokeen arteko konfrontaziora, eta jokoan daukagun gauzetako bat Europan da, estatu batuekiko autonomia noraino eramateko pres gauden. Eta NATOrekin dagoen batasun hori, nik uste ez dela bat ere seinale ona momentu honetan. Beste goza bada, azkenean hori nola berkonfiguratzen dugun eta nola eraikitzen dugun, ez? Putinek zerratik jo duen erasanik azertzen saiatzen ari naiz ere eta ulertzen oso temerario izan delako, eta hori Putin bezalako estadista batengan, orain arte ez da normala, berak lortu delako proiektatzea kanpo politika irudi oso arrakastatxu bat, hori lortu du eta orain arte, eta orain eman duen pauso hau oso arriskatu eta oso arriskutsua izan da, ikusiko du militarki, eguzki esan, militarki ez irabaztea ezinezkoa da. Osa, Errusiak irabaz egin behar du militarki. Eta irabaz egingo du medio guztiak dituelako. Beste gauza da, irabaz daiteke eta galdu aldi berean. Partida, ez? Baina militarki ez irabaztea ezinezkoa da, zeren horrek ja erregimena erortzea suposatuko luke Putinentzat automatikoki, ez? Orduan, orain asko espekulatzen ari da Putinen erorketa posible batekin, ezakit horrek desiotik zen badaukan eta realitatetik zen badaukan, baina hor galetu beharko genukena zen den alternatiba Errusian. Zeren aipatu duzun ideologia nazionalista horrek zeharkatzen du espektro politiko osoa, alderdi komunistaraino, eta Errusian egon edezken agente politiko alternatibo iaia guztiak ere, gizarte mailan badaude mugimendu batzuk. Beraz, hor galdera da, guri ere zer komeni zaigun. Gure mugan, Europan bertan, zer komeni zaigun. Errusia bat suntsitua, desestabilizatua, 80ko hamarkadetan egontzen bezala, miseria eta pobrezian bizi den espazio bat, edo beste harreman klase bat eraiki nahi dugun, gure segurtasuna ere egokiago bermatu ahal izateko. Hori Putin gobernuan egon da posible izango dan, nik ja ez dakit, zeren zerbaitegatik hitz egiten ari gera, joko arabak aldatu direla, eta horrengo da beste galdera ikur handietako bat, ezta? Nik uste Putinek irabaziko duela, ikusiko dugu ze kostotan, eta batalla politiko sakonekoan benetan irabazten ateratzen edo galtzen, ez? Nik uste dut hor, erronka dela ez hainbeste jakitea Putin gobernua mantenduko den, ala ez, gauza bat da, Errusiak ze regimen eta ze estatu buru daukan. Erronka guretzako da Europak ze etorkizun daukan eta ze ereduri heldu nahi dion, ez? Eta horri duritzen zait, Europak, eta lehen aipatzen nuen defentsaren Europa hori eraiki beharra daukala. Alegia, gaur egun NATOren pean dago, Estatu Batuen norabide eta lehentasun estrategikoen arabera jardun behar du, horrekin konposatu behar du maila batean, eta iruditzen zait, iritsi dela ordua, Europar Batasunak Europar ejerzito bat osatu dezan, eta Europar politika defentsa propio bat eduki dezan, zein esten alineatzen Estatu Batuen estrategiarekin eta planteamentuekin. Hori, aspaldidanik saiakerak egon dira, Maastrichteko tratadoak ere aurre ikusten zuen enbrioi delako bat, egon ziren akordio bilateralak Erresuma Batua eta Frantziaren artean, bi potentzia nuklearrak direlako, eta Europa mailan hoiek direlako bi ejerzitorik indartsuenak, eta gainera Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluan ere biek ere tokia daukatelako, baina Alemaniak ez zuen nahi, Europako beste herri batzuk ez zuten nahi, eta Europako ekialdeko herriek esaten zuten, hori proiektu hori ondo dago, agian hemendik 15-20 urtera osatuko da, baina gu behar duguna da, orain jarraian babesa, batez ere Errusiak suposatzen duen mehatxuaren aurrean, eta Poloniak edo herri baltikoak hori esaten zuten maila batean, ez? Iduritzen zait, etorkizunari begira, hor, apostu estrategiko bat egin behar dela, Europak bere ejerzito propio bat eduki dezan. Eta ez bakarrik bere defentsa propioa bermatzeko, baizik eta ez dago diplomazio indartsurik ejerzito potenterik gabe. Ez dago. Eta Europar Batasunak daukan arazo handietariko bat da, nazioarte mailan gatazka daudenean, da diplomazio bat badauka, baina pisu gutxi daukana. Zergatik, une berean ez daukalako ejerzito bat, indarreman hori sortzeko kapaza dana, ez? Errusiak badauka, Estatu Batuek badaukate, baina Europak ez dauka. Naiz eta potentzia ekonomiko bat izan. Beraz, etorkizunari begira nahi badu influentea izan
kanpoari begira, baina batez ere nahi badu bere barne segurtasuna bermatu, ezinbestean uztartu beharko ditu ejerzito propio bat, eta beraz, defentsa politika propio bat, eta diplomazia propio bat. Bata ez doa besterik gabe. Oso labur. Baina hori ze prezio da Europarentzat. Europaren eredua zein da? Europaren eredua, ezta? Giza eskubideena, Europak berez beste eredu bat defenditzen du, gauza bada, ejerzito propio bat edukitzea, defensa propio bat edukitzea, segurtasun politika bateratu bat edukitzea, horrek zentzua eta logika guztia dauka, baina hemendik aurrerako faseetan, Europak ze presio ordaindu beharko du, bere buruan ze aldatu beharko du, hori guztia posible izan dadin. Alegia, posible da Europa demokratiko, ireki, giza eskubideak defendatzen dituena mundu osoan, demokrazia defendatzen duena mundu osoan, horrekin, eskenatoki horrekin, hori kompatibilea da, nik uste desetz. Gaur egun, Europar Batasunean daude ejerzito nazionalak. Inbeharko litzatekena da, ejerzito nazional horiek batu, eta mando amankomun baten pean jarri. Hori da NATOan gertatzen dena. NATOan parte hartzen dute, ez dago NATOren ejerzitorik, daude estadun nazioen ejerzitoak zeintzu jartzen diren mando amankomun baten pean, ez? Orduan, ez duke suposatuko inbertsio militar handiago egitea, adibidez. Ez du suposatzen. Eta mutualizatzea dauden ejerzito nazionalen errekursoak, soldadoak, eta mando bateratu baten pean jarri. Orduan, ez du suposatzen Alemaniak egin duen bezala 1.000 milioi euro gehiago inbertitzea ejerzitoan, baizik eta Europan 27 herri daude, bakoitzak bere ejerzito propioa duka, hori batzearekin bakarrik eta mando amankomun baten pean jarri ezkero, nahiko litzateke indar militar galdera zertarako, ez ejerzito bat edukitzea, baizik, ze politika egiteko. Alegia, blokeen arteko politika militarizatu bat, mundu mailako interbentzionismo batekin, hori kompatibilea den Europak sustatu nahi dituen balorekin, hori da nire kezka. Edo gutxiena zure lurralde propioa babesteko. Zeren, momentu honetan... Orduan Europak uko egiten dio mundua demokratizatzearen bere buruari ematen dion misio demokratizatzaileari. Ze bere interbentzioak atzerrian horrela justifikatu izan ditu, nahiz eta nik uste gezurrak izan direnez. Orduan hor baditugu erronkak, erronka handiak, alegia, datorren mundu honetan, ni ados nago, defensa propio batekin eta geopolitika propio batekin, hori nola uztartu, Europak berak defendatu behar dituen, edo ustez defendatu behar dituen balio demokratikoekin. Ez da, nik uste, galdera horren erantzuna horrengo urteetan ikusiko degula, baina hartu dituen lehenengo erabakiekin, ni ez nago oso baikor ikusiko dugu. Jarretuko gara horrengo informazioetara edo adi Ukrainaren kasuan, baina orain beste gai bat jorratu behar dugu. Gaia azalatuko dugu osoz, izan ere herri mugimendua izango dugu hizpide. Askapena Euskal Herriko erakunde internazionalistak 35 urte beteko ditu aurten. Azken 2 urteetan pandemiaren ondorioz zailtasunak izan dituzte munduko hainbat herrialdetara brigadak bidaltzeko. Erakunde internazionalistako kidea den Aizea Solaguren Beaskoa dugu gurekin, pantearen beste alboan, honen inguruan aritzeko. Gabon, Aizea. Gabon. Esan bezala, 2 urteren ostean berriro hasiko zarete brigadak antolatzen. Zer suposatzen du honek erakunderako? Zalantzari gabe, arnas bat, ez? Urteran zehar brigadak izan dira askapenak internazionalismoa modu praktiko batean engaratzeko izan dituen instrumentu edo herritar eta kidegoen tresnetariko bat. Nik uste internazionalismoa aldera modu praktiko denean garatzeko aukera bat ematen duela, eta hori ere antolakunde internazionalista dentzat arnasgune bat dela, hau izan diona eta dinamika bat, Kokatzeko eta pixateztu ingurua ulertzeko Aizea, konta eguzu eralabur batean, edo aldozun moduan, zer dira brigadak? Brigadak esan bezala, praktika internazionalistan oinarritzen dire bidaia esperientzia batzu dira. Bidaia politiko bezala ulertzen bat ditu ere jendeak guk uste dugu hori baina gehiago bat dirala. Azkenean ere militante pertsonak internazionalismora horbitu eta ikuspegi internazionalista
hezteko eta formatzeko esperientzia direla ulertzen dugu, ez? Garai momentu konkretu batean, bizitzen dena oso modu intensuan, baina uste duguna norbere bizitzan, zein militantzian, zein lan egiten duen ere muan ekarpen handia egin diezaioken esperientzia eta formakuntza bat dela, ez? Etorriko brigada bezala ulertzen ditugu, hau da, Euskal Herriaren pixa bat hartu eta goazen herrialdera eramaten dugu, bertako herri mugimendu, langile klasea antolatu eta askapen borrokekin konpartitzeko, eta aldi berean haiena joan dugu eta Euskal Herrira ekarri bai konpartituak, baina baita ere geure egunerokotasunean ere landu, desarrollatu eta jarraitu dezagun, ez? Joan etorriko esperientzia internazional elkartruke bat, nola baita esateko, baina herrien askapenetikan, herrien askapenera zuzenduta dagoena, ez? Euskal Herriak behar dituen irakaspenak lortzea dela helburua aipatu duzue askotan, zeintzuk dira irakaspen horiek? Jaso ditzazkegun guztiak egia esan. Ez dago formula marabillosorik, herrion askapen borroka honetan, orduan nik uste beste herrietan garatzen diren borroketan jaso daitezkeen esperientziak beti direla ongi etorriak, ez? Aukerak irekitzen dizkigutelako eta bat. Herri bakoitzak eta zapalkuntzan desarrollo bakoitzak herriak markatzen ditu, errealitate horri erantzun hartzaio, ez, maila lokalean eta dagokion moduan, baina Venezuela batean komunetan nola antolatzen duten ikasteak edo Grezian ikustea osasun zerbitzua herritarrei ukatu zaienean nola antolatu dituzten klinika sozialak edo Brasileko okupazio mugimenduak ezagutzeak. Nik uste ere guri irikitzen dizkigula ikuspegiak, integriak ekartzen dizkigula, eta lan egiteko zein borroka esperientzia horiek ere gero geurera ekartzeko aukerak ematen dizkigutela, geure egunerokotasun horretan ere ekarpena egiteko, ez? Izan etxe bizitza sindikatuan, izan euskalgintzan, izan autodefentsa laboraleko espazioetan. Eta amaitzeko haizea era laburrean edo jendea animatzeko, brigadetan parte hartzeko jendea animatzeko mesuren bat edo? Zuzenean animatzea, esperientzia izena dela, oso intensoa izatera iritsi daitekela, inguruan galdetzea, norbaitek edo hemen izango duelako brigadan gaur, atzo edo duela hainbat fundako kideren bat, eta edozein zelantzaren aurrean galdetzeko. Askapenako sare sozialen bitartez, antolatuko ditugun aurkezpenetan, askapenako militante honen bildu, galdetu eta animatzea. Besterik gabe haizea, mila esker gurekin tarte hau, konpartitzeagatik. Eskerrik asko zuei. Gabon. Gabon. Eta jarraian, beste gai bat jorratuko dugu, klima eta natura izpide. Supersur ez plataformak eta ekologistak martzan taldeak duela egun batzuk salatu zuten Bizkaiko Foru Aldundia aisialdirako eta kiroletako 3 eremu berri erekitzen ari dela Pagasarri mendian. Baina borroka hau ez da berria eta horren inguruan aritzeko gurekin dugu pantearen beste alboan ere, Juan Paiardo Gaiastegi, Supersurez plataformatik. Gabon. Gabon. Kokatzeko pixkat Juan, aisialdi eta kirol eremu hauek Supersurera ikuntzak eragindako inpaktuan konbentzazio neurriak baino ez dira, ezta? Bai, orain dela gutxi enteratu ginen Foru Aldundiak lantzen ari zela, egiten ari zela 3 aisialdirako eta kiroletako eremuak. Eta harritu geratu ginen eta harrituago geratu ginen, enteratu ginenean hauek Supersurrerako konpentsazio neurriaren gisa egiten ari zirela. Honek esan nahi du Bilboko onartu behar izan zuela. Bai, zeintzuk dira Supersurrek eragindako kalteak Pagasarri mendian? Bueno, kokatzeko pizkatxo bat gure
harridura eta zergatik horren gaude kontra. Printzipioz, hainbeste ekintzak eragina izan dutela Pagasarri. Komentatu duzu Supersur, batez ere Supersurre egin dutena izan da, Zeberetzeko auzo inguruan, zegoen landareria haien artean, ibai basoa zuntzitu egin du, eta gero, geratuko da batez ere inpaktu handia paisajistiko Borintzuko haranean egingo dutenean zubia, momentu horretan egiten ari direla. Baina gure harridura edo zergatik gauden olako aizilderako eremuren kontra, ulertu behar dara pizkatxo bat zer gertatu da urte hauetan. Guk esatzen dugu Bilboko udalak ez dio Pagasarri daukan importantzia. 2008an egin zen plan berezi bat hainbeste proposamenekin, eta proposamen horien artean zegoen egitea baso plangintza bat, eta neurri gehienak ez dira bete. Gero, batzutan egin diren ekintzak ez dira positiboak izan. Esate baterako, Pagasarriko beheko partean aparkaleku Gaztelondon egin beharrean egin dute igertu. Horrekin hori sartu dira automobileak barrurago. Gero bideak berriztu eta ingurunean integratu beharrean hormigonatu dira batzuk. Gero Borintzuko harrobian betetzen ari da, 20 urtean zehar egongo dira harriak eta areak botatzen, eta harrobi hori da belatz handiaren klabia. Eta gero Supersur, esan dugunez, Zeberetze zuntzitu du eta paisajistikoki inpaktua. Eta neurri horiek dira hori konpentsatzeko egindako inpaktua. Baina ekintza horiekin, eraikuntza horrekin zer konpentsatzen dute. Egia esan hori konpentsazio neurriak daudela jasota plan berezian eta Supersurren eraginaren adierazpenean daude hartuta. Baina hartuta daude hori baso autotonoa errekuperatzeko neurriak, biodibertsitatea handitzeko proiektuak, paisaia hobetzeko, hori bilailuen sarbideak antolatzeko proiektuak, baina ez eraikuntzak berriak. Horregatik, guk pentsatzen dugu Pagasarri gune natural bat dela, ez hiri parkeak. Eta eman behar diren pausoak eta egin behar diren ekintzak dira balore naturalak handitzeko, basoak errekuperatzeko, hori Pagasarri izateko baso autotono handi bat. Horregatik antolatu dugu igoera bat, manifestazio bat larun batean, martxoarek 5ean, irtengo gara hori Zabalburutik, 10etan, eta Pagasarriko hori tontorrera joango gara, bide batez ikusiko ditugu egiten ari diren aizilderako eta kirolerako eremuak, eta ongoiak esango dugu. Egiten ari diren eremu horiek kentzeko, diru horrekin egiteko proiektuak Pagasarriko balore naturalak handitzeko, bide batez egin gabe dauden hainbeste proiektuak hasteko egiten eta antolatzen nola aurrera eramaten, eta beste aldetik ere herritarrek olako Pagasarriko kudeaketan hartzeko bideak zabaltzeko. Momentu honetan ez daude bideak, herritarrek bere proposamenak arlo honetan, Pagasarri arlotan eta beste arlotan, ez daude bideak esateko. Horregatik, konbidatzen dugu
hori ados dauden gure proposamenarekin, pertsona guztiak konbidatze ditugu, etortzeko larun batean, Gazarri tontorreraino, esateko argi eta garbi, Gazarri ingurune natural bat dela, eta olako zabalguneak auzoetan, beste lekuetan, eta Gazarri baso bat izan behar dela, paseatzeko naturarekin harremanetan egoteko. Besterik gabe, Juan, mila esker gurekin tarte hau egoteagatik, eta egongo gara adi horrengo mugimenduetara bai eta asteburu honetan antolatu duzuen ekimenara. Eskerrik asko zuen bitxagatik eta hurrengo arte. Eta joan, bezizez, Gazarrira. Oso, ondo, eta apuntatzen dugu. Mila esker, Gabon. Zuei. Eta hemen jarretuko dugu zuazaldiarekin, kasu honetan hezkuntza jorratuko dugu, hezkuntza itunerako adostasun zabal baten bila dabil Eusko Legebiltzarra, ostiralera arte dago zabalik epe alegazioak aurkezteko momentuz, ez da akordiorik gobernu bazkideen artean, EAJ-PSren artean alegia, bai ordea posizio gertuagoak dituzte EAJak eta Euskal Herria Bilduk. Bi kontu kartu dute zentralitatea, zentroen titulartasuna eta segregazioa eta euskalduntzea. Entzun dezagun jarraian Koldo Tellitu ikastolen elkarteko presidenteak gaurko elkarrizketan esandakoa. Titulartasunaren gaia nik uste dut argi daukagu, ezta? Hor proposamenen artean Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren proposamena dago, zerbitzu horretan bete beharrak eta legean agertuko diren konpromisoak eta bete beharrak betetzen dituzten ikastetxeak egongo dira, administrazioaren titularitatekoak izan ala ez. Guretzat hori aurrera pausu bat da, nahi badugu gaur egun dugun sistema duala gainditzea eta guretzat hori da helburua, guretzat norabide honean doan pausu bat da. Adostasun zabal batera iritziko dela uste duzue? Parlamentuan oinarriak aurkeztu zirelarik, zirudien, gutxienez, EAJ, Alderdi Sozialista eta EH Bilduren artean adostasun delako bat lortu zitekeela, ez? Hortik gutxira, Alderdi Sozialistak errezeloak erakutsi zituen, eta hori gehiago kokatzen dut, Anduezak daukan preokupazioan eta nahian profil propioa adierazteko, bere lidertzaren, bere zitasunak mai gainean jartzeko, eta orduan, prentsan hainbat elkarrezetetan egin zituen deklarazio batzuk, pixkat distantzia hartuz akordio horrekiko, eta besteak beste esanez Alderdi Sozialistak eta bera konsideratzen zuela besteak beste publikotasunak zentralitate handiagoa eduki behar zuela eta zuen gehiegi zehaztu zein ziren berak egiten zizkion kritikak itun horri edo gutxienez base horiei, baina distantzia delako bat erakutsi zuen, ez? Geroztik, atzo bertan Andueza eta Urkullu batu ziren, eta hor dirudi, bilera horretatik, konsensu bateko bidea iriki dutela, eta esan dute, ostiralean bukatzen da EPA alegazioak aurkezteko, eta itxuraz Alderdi Sozialistak eta EAJak alegazio bateratuak aurkezteko asmoa emagainean jarri dute, ez? Iruditzen zait, lege hori ezinbesteko premia dela Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, eskola publikoaren legea 93koa da, eta geroztik gauza asko pasa dira, esan duzu bezala 3 gai nagusi daude mai gainean, zentroen titulartasuna, segregazioa eta euskalduntzearena, ez? Eta gaur bertan, Bozento taldeko egunkariek plazaratu dute, ikerketa ebaluaketa, diagnostiko ebaluaketa 2019ko datuei dagokionez, eta datu horiek ez dira batere honak. 2009az geroztik diagnostiko ebaluaketa hori aurrera ematen du Eusko Jaurlaritzak, eta azken 10 urteetan datuek okerrera egin dute, gainera eremu guztietan, bai lehen mailan eta bai bigarren mailan, egia da zientzian, egia da matematiketan, egia da hizkuntzetan, eta hor ikusten da puntuazioaren beherakada delako bat, ez? Eta gero, ikerketa horrek beste 2 elementu deigarri mai gainean jartzen ditu, alegia emaitzak diferenteak direla ikasleen jatorri sozioekonomikoaren arabera, eta emaitzak ere diferenteak direla jatorri etniko edo geografikoaren arabera.
Eta hori bereziki elementu esanguratsua da, batez ere segregazio sozioekonomiko, kultural, etniko eta linguistikoari dagokionez, zeren badago segregazio fenomeno oso altu bat, hori adibidez oso nabaria da Gasteiz bezalako hiri batean, non etorkinen seme-alaba konzentratzen diren, ez bakarrik kasu askotan zentro publikotan, baina baita ere A edo B ereduetan, eta horrek eragiten du, azkenean, getoizazio fenomeno bat, eta horrek esplikatu dezake maila batean zergatik dagoen mailaren beherakada bat. Hala eta guztiz ere uste dut arazoa sakonagoa dela, gehiago lotua dagola exigentzia mailarekin, gehiago lotua dagola aplikatzen diren metodologia batzuekin, eta iduritzen zait askoz ere buelta sakonagoa eman behar zaiola, bai exigentziari eta bai pedagogiari. Eta bi puntu horiek ez dira nahi eta nahi ez, base horien erdigunean jarri, gutxienez debate publikoari dagokionez. Bai, hemen, bi maila daude, bata da, zer espero dugu hezkuntzaren gandik. Ezta? Aipatzen ditugu emaitzak, baina uste dut emaitza notak eta bestelako zera ez gain, beste adierazle asko ere kontuan hartu behar dela. Hezkuntzari eskatzen diogu gizarte hobe bat egiten laguntzea, adibidez. Zein da nahi dugun gizarte hori, ezta? Hezkuntzari eskatzen diogu ere, bai, berdintasuna, herritarren arteko berdintasun bat, bermatzea eta sustatzea, ez? Hor, egia da, diferentzia sozioekonomikoak hezkuntzan eta hezkuntzaren bidez islatzen direla lehenik eta behin hori herrialde guztietan geratzen da, ezta? Bordia irakurtza besterik ez dago, adibidez. Galdera da, hezkuntzak lortzen duen horri aurre egitea, edo hori hobetzea, edo desberdintasun horiek gutxitzea, edo aldiz hori erreproduzitzeko eremu bat besterik ez den. Ez da hori da, aztertu beharko genuken elementuetako bat, eta gero, zuk debatean falta mota dituzu gauzaik, ados nago zurekin, baina badago debatean ere falta mota dugun beste gauza bat, eta da naziotasuna. Non da Euskal Herria hezkuntzaren debatean? Esan edo, hezkuntzari eskatzen diogun horretan dago herria egitea, ezta? Komunitate nazionala osatzea eta sustatzea, eta baditugu 3 administrazio ezberdin, eta hor sekulako esfortzuak egin beharko dira Euskal hezkuntza sistema nazional bat. Nahiz eta administrazio ezberdinetan banatuta egon, gaur egun legeak ere, adibidez hor, ikastolek egin dute proposamen interesgarri bat, dela Europa mailako partzuergo bat sortzea, hezkuntza partzuergo bat Europa mailakoan, non administrazioak eta eragileak barne hartuko lirateken, eskola publikoa ardatze hartuta alden tokietan, zeren hori adez estatu frantsesan kimera barditzateke, hezkuntza publikoa gaur egun, ojala. Eta beraz, non dago Euskal Herria debate honetan, ze hori ere eskatu hartzaio hezkuntzari, eta niko hori falta mota dut eta preokupatuta nago, ez? Gero, hezkuntza akordioa aterako da, zalantzari gabe, ez politikoa handia daukalako, eta EH Bildu eta EAJaren arteko sintonia oso handia da, guztiz banator, Eneko Andueza zeien duzun analisi horretaz, eta agian ez da txarra, Eneko Anduezak ere bere profil propioa ematen saiatzea, zergatik ez, agian Idoia Mendia erekiko ere markatu behar duelako desberdintasun bat. Podemos aldugu, ni personalki ez dut ulertu, Podemos aldu guren narratiba osoa, gai honetan egin duena, ez dut ulertu, eta ikusiko dugu konsensu zabal horretatik kanpora geratzearen prezio hori ordaindu nahi duen. Ikuste dut nolabait hor sartuko direla, eta EH Bilduk ere gainera nahi duela Podemos akordioan egotea, eta beraz hor ikusiko dugu zer gertatzen den, eta honek aurrera pauso bat suposatuko luke, zegoenarekiko. Ez da izango niri pertsonalki gustatuko zaidan hezkuntza eredua hori garbi daukat, baina bai izango da, seguraski eta espero dut, eta hor bai naiz baikorra, duela 33 bat urte egin genituen, edo egin zituzten, edo egin ziren akats haietako batzuk konpontzeko bidea ekarriko dut, hasteko politikoki askoz ere ez dakit, zabalagoa eta transversalagoa izango, eta hori bada zerbait. Uste duzu, aipatu dituzuela bi elementu klabe, bata da naziogintza eta bestea lurraldetasuna. Jules Ferrik, Hirugarren Republikan, eskola gratuitoa eta obligatorio martxan jarri zuelarik, helburua zen ere frantses herritarrak egitea. Nazioa egitea, frantses nazioa. Hori da.
Frantzian azken finean estaduak eraiki du nazioa, eta eskola izan da nazioa eraikitzeko vektore nagusietariko bat, ez bada nagusia. Euskal Herrian alderantziz. Nazioa herriak egin beharko du. Eta gero beste kontua da lurraldetasuna, horri lotua dagona, baina erabat konfunditzen ez dena, ez? Eta argi dagona da, refleksioa batez ere EAen zentratzen ari da. Eusko ikaskuntza ari da bultzatzen refleksio bat horren inguruan, parte hartu du, metodologia parte hartzaile bat martxan jarriz, refleksio horretan, baina argi dagona da, Eusko ikaskuntzak 7 lurraldeetan presentzia daukan enean, helburua daukala ere lurraldetasun espiritu hori eta dimentsio hori kontuan hartua izan dain. Eta momentuz, oinarri horietan ez da ikusten lurraldetasunak eduki dezaken tokia, eta batez ere, ze garapen eta ze tradukzio konkretu eduki dezaken. Guztiz bat nator eta hausnarketa guztiz pertinentea da, ez? Uste de Frantziar Eskola Republikarra dela adibide bat, adibide oso garbi bat, ze garrantzia eduki dezaken hezkuntzak, ez da, nazioa egiteko beza dira gerrak. Eta gerrek tamales egite dituzten nazioak eta ikusiko dugu gainera etorkizunen. Uste Euskal Herriko erreflexioa kontrakoa dela, herritik eraiki dira klabe nazionaletan funtzionatzen duten eremu bakarrak, momentu honetan, herritik eraiki dira, kritikatu ditzakegu nahi ditugun guztia, ikastolak, Eusko Ikaskuntza eta beste erakunde batzuk, baina gizartetik ez daukagolako estaturik besteak beste. Orain erronka izango litzateke ditugun tresna administratiboak ere herri ekimenetik datorren horrekin batera elkarlanean jartzea, ezta? Beste armedorek ez daukau ze oso txikia dela. Honekin utziko dugu gaurko osasaldia, ez dugu denbora gehiago luzatzeko, mi eskar beste behin gurekin egoteagatik. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko, mi esker eta gabon.